garbia bermeotarrena da. Badoaz, hasi da leia. Hasi da Orezko txanda. Hau ikusmina. Jendetza hundia bildu da gaur hemen estropada bertatik bertara jarraitzeko. Bizi Urdaibai eta San Juan hasieran. Segundu balortu dute, lehen 15 segundotan hortxe Branka aurretik biek. Orio eta Castro segundu bateko tartetxoan argi ikusten da nola sartu duen Orioren paretik hor. Urdaibaike Branka aurretik zenbat? 2-3 metro. Bai, oso gutxi ez, hasi berria diet, ikusi da horren nengo kaletik Pasaidon Ibane, kostapekoak 52 palada, nik uste dute gogotsu atera diela ez, atzokoa konpondu nahi dute, esan ziuten, ez zela beraien asmoa atzoko estropada Bermeon lasai egitea, baizik eta 3. postu hori mantendu egin nahi zutela, eta etxizaioten ondo atera, uste bezein ongi ez, eta gaur ikusten da gogotsu atera diela, alik eta denbora gutxiena galtzea. Urdaibai estropada buruan, segundo batera Orio eta San Juan, Castro 3 segundora. Hortxe San Juan darrak. Gaur, eneko zeinen agindutara. Entrenatzaileak eman dio, azken jardunaldian aukera. Hor gaixo egondu da, erdi lesionatua, aukerik ez du izan du, estropada guzitan hemen ikusi dugu, Zodiak hemen ibilida beste lanak egiten, eta azken estropadarako aukera, pixka bat, denboraldia konten bukatzeko, ez? Entrenatzaile lana ere ez da erresa, dena posi mantentzea, ez zinezkoa da, talde handia denean. Talde ona atera nahi eta kanpoan utzi egin behar norbait, eta kanpoan geratzen den jende horrekin alik eta adizkidetasun handian, eta bakigu kirolaria denak estropadetan eta kompetizioan egon egin nahi dutela, baino kanporanen norbait geratu behar du, eta horrek kabilatzen ikuste hori da, psikologo lanare egin behar dute, ez? Urdaibai eta Orio parean orain, San Juan segundo batera, Castro 3 segundora. Hor dira Oriotarrak. Aizperroren gizonentzat egun berezia da gaurkoa. Txanda irabaztea dela erronka esan digute aurretik. Badakite, liga irabazteko mirari bat gertatu beharko litzatekela. Aukera matematikoa hor dago, baina benetazko aukera kirolariak ederki dakitzein den eta horien helburua gaur denen aurretik amaitzea dela esan digute garbi. Aizperrorentzat oso egun berezia, epe bat hementxe bukatuko delako berarentzat entrenatzaile lanetan. Eta aurrera begira, zer esango dugu, Portugaleten gara, esan behar dugu, Portugalete arraun elkartetik eskaintza haundi bat baduela. Josean Aizperrok, Eder Etxeberria bere amasteak ere bai, biak entrenatzaile eta sendagile bezala etortzeko aukera, eta gure iturria kaskarrak espadira, eta ez dut uste, 7 denboralditarako eskaintza. Gaur egun horrelako gutxi izaten da, Baserri, gutxi. Bai, hori iraunpen luzeko kontratoa da, ez? Hau iraunpen luzeko estropada, kirola balimada estropada, baina uste dute prestatzailea egin dioten eskaintza ere bai, ez? Ez dira asko izaten, baina, bueno, poz ematen du, ez? Diru pixka bat badagola, asmo handiak daudela, eta baldin da hori aukeratzen badu, suertea bikoteari, ez? Noski baietz. Hori eta gehiago merezi dute, zalantzarik gabe. Eta hor datorre Castro, errekuperatu eginda Castro ere, Urdaibai buruan 2 segundora Orio, 3 segundora Castro, San Juan bostera, hor da Castro, urte zaila, Joseba Fernandez entzat, arraunlari entzat, klubeko arduradunentzat, diru iturria agortu edo ahultzen denean behintzat, gauzak ez dira errasak eta zaintasunak pilatu egiten dira. Kirolari dagokionez ere, gero tartean kolpe haundiren bat ere bai, haundiena Donostian, eta hortxe dira. Urdaibai buruan, baina tartea txikia da. 4:22, lehen 4:26 markatu du Tiranek, Urdaibaik 4:32, Castro 4:34, Oriok 4:35, San Juanek 4:39, Tiran eta Astilleroren atzetik, eta San Pedro eta Pedreñaren denboratan San Juan
eta Ziabogan ondoren bigarren kale horretatik Oriokoak Ziaboga hobea eman dute eta pentsa, ia parekatuta, segundo bat bakarra Urdaibaik Orion aurretik ez. Urdaibai eta Orio burrukarako ditugu. Hemen orezko txanda dago jokoan, El Corte Inglés bandera arraun munduko klasiko bat, eta kale diferentziak izan arren, hemen txeditugu den-denak gorputzari estutu galanta emateko asmoarekin. Urdaibaik den alde du, 168 puntu, Oriok 173, 5 puntuko altxorra, garaipen gehiago ere bai berdinketak apurtzeko, eta momentuz estropadaren buruan dira, den alde dute Bermeotarrek, Baserri. Ikusten da hor borrokan atzo Bermeorako estropadari atarian Urdaibai 2 punto bakarra zituzten eta atzo Urdaibaikoai etxeko estropadan den ondo aterazi zaioten hor tartean Pedreña eta Castro sartzea lortu zuten Orio eta Urdaibain tartean eta gaurko estropadara 5 puntoko altxorrakin etorri dira Bermiokoak eta oraingoz hor dago naiz eta segundo bat bakarra eman Urdaibai burua eusten eta nik uste dut horre leia denboraldian zehar haue bilek eman dituztela gorako puestoi begira Orio Urdaibai Orio ez. Hemen dira Bermeoko Arraun elkarteko gizonak. Demoraldia handia hauentzat, demoraldia handia Jose Manuel Franciscorentzat. Lehen demoraldian Liga Donostiako bandera handia da hori. Izugarria eta orain arteko ikusten da Ligako 8 irabaz duzte gehi kontxa eta Orio da jarraitzen diona Oriok 4 eta kontxako bigarren igandekoa ere ia banderatzat jo daiteke baina ikusten da horre Urdaibai 36 paladan erritmo honean datoztela Eta Orio hortxe parean eusten, segundo batera, Castro 6, San Juan 7. Hori estropada polita bien artean. Ligako bi honenak izan dira eta azken estropadan ere hori ari gara ikusten. Eta Oriok ez du amurre ematen, horre Ziabogan segundo pare bat jandizka Urdaibairi eta pentsa zenbat denboran, zenbat metrotan, segundo baten barruan datozte bilek eta alderatzen pizka bat atxexiago, baina berein artean leia Castro laugarren kaletik eta Pasaido Nibane lehenengotik ere segundo baten barruan. Oso ederra estropada. Urdaibai, Orio segundo batera, Castro eta San Juan 8. Castro eta San Juan orain behin-behineko zerkapenean gaurko azken biak izango genituzken, Erne, horrek ezan nahi du aurrekoek ere egin dutela arraunean, zaiatu direla. Denborak hor daude, Astillerok den eta 19-16 egin du. Astillero Orioren denboran orain, konparaketa egin da txanden artean. Oraindik estropadazko geratzen da, baina horrek esan nahi du Urdaibaita ere hor da bitzatela, Eta Orio eta Astillerok lan polita egin dula. Hemen beraz, Urdaibaik Oriori 2, Castrori 9, San Juani 10 orain. Ongi bukatzeko esaten du Arego. Hemen dato, bidea pixka bat zuzendu behar da orain. Bakoitzak bere kalea hartu behar du maniobra egiteko. Eta hori jo, 18 paladan, nik uste dute altuxko bezala datorrela, Urdaibaikoak 36an lasaiago bezala datozte. Hamar gehiago eskatu ditu Aregok. 11 bat, Urdaibaik Oriori, hor ikusi duzu Zabalondo jauna, Bermeotarren presidentea. 11 bateko abantailarekin garbi Urdaibai aurretik. Azkeneko zati honetan atera dizka 2 segundo, Astillerok 9:27 markatu du Urdaibaik 9:23. Oriok 4 segundu gehiago, Orio Astillerroren denboran. Castro, 3. txanda honetan orezko txandan San Juan 4. Castro 11 segundora, San Juan 12, baina begira diak Pedreña, San Pedro eta Tiranen atzetik. Beraz, behin